Gaur Euskal Herria Bilduk aurka bozkatuko du Mozal legea erreformatzeko ekarriko den proposamenari. Zergatik, gure ustez urrun geratzen da derogatzeko konpromesutik. Onartezina da eta jasanezina da mantentzea lege berri honetan Rajoyren legean isun gehienak jartzeko erabili ziren artikuluak, hauze da desobedientziarena eta errespetu faltena. Eta bestaldetik ez dauka zentzurik gomasko pilotak eta kanporaketak egiteko artikuluak. Gure ustez zentzugabekeria izango litzateke eta gu ez gaude prest konplizeak izateko lege berri horretan eta horregatik mantenduz guk emandako hitza aurka bozkatuko dugu, zeren guk ez duguna nahi da erreformatzea baizik eta derogatzea lege hori. PSOE i Unidas Podemos es van comprometre a derogar la llei Mordassa i no ho fan, la maquillen. Mantenen la majoria de les multes Mordassa per desobediència i per faltes de respecte. No és una llei de seguretat ciutadana, sinó una llei d'inseguretat ciutadana i seguretat policial. Segueix permetent que la policia trepitgi impunement els drets de tota la ciutadania amb multes arbitràries i abusives. No la legitimem. No legitimem les amputacions d'ulls. No legitimem els assassinats a manifestants amb bales de goma. No legitimem les devolucions en calent, sobretot després de la massacre de Melilla, aquestes devolucions en calent que vulneren la legalitat institucional internacional, com reconeix fins i tot el defensor del poble. Si el govern espanyol vol mantenir aquests abusos policials, els que diuen 2 o 3 cosilles, que ho facin, però no amb els nostres vots. Esquerra Republicana vol derogar la llei Mordassa, no netejar-li la cara.